Bai. Ez. Adiós. Bueno, pues nada. Orain bai entzuten da ondo? Entzuten alda? Bai? Altxa ingo dizu fiskaletxo. Vale. Ay, por Dios, parece que estoy dando un concierto. A ver. A ver, no la hago. Zer? Ez que niri gustatzen zait oharrak hartzea, Bai, orain bai, ez? Bai, oso ondo. Bueno, hain kenduko duguta. Jartzen dizut horrela. Arratsalde on denori, gaur 2017 urteko azken osoko bilkura ospatzera goaz, eta gainera 2018 urteko aurrekontua onartuko dugu gaur. Beraz, Begoña, nahi duzunean hasi egingo gera. Bueno, arratsalde on denoi, ez duen bilatzen, oantxe bai. A ber, bilkurako lehenengo puntua da, ondorengo akta onartzea, 2017ko azaroaren 28ko ohiko osoko bilkurako akta. Zerbait esateko? Aho batez? Bigarrengo puntua, tokiko poliziaren oinarrizko eskalako bitarteko agenteentzako lanpoltsa sortzeko, polizia eta larrialdietako Euskal Akademiaren eta Tolosako udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea. Bai, hitzarmen hau sinatzeko proposamena bilkura honetara ekartzea erabaki da bi arrazoi nagusigatik. Batetik, Udaltzaingoan, Tolosako udaleko udaltzaingoan dugun lan poltsa modu efizientean kudeatzeko dugun zailtasunagatik, hau ez da egoera berria, arrastaka daramagun egoera da, eta ondorioz, Tolosako udaltzaingo plantillaren egoera, ez? Udalean sortzen diren berehalako beharrei erantzuteko lan poltsetatik agenteak lortzea oso zaila gertatzen da. Lankidetza hitzarmena sinatzea proposatzen dugu, tokiko polizianen oinarrizko eskala agente plazak bitarteko izaera zornitzeko, hau da oporraldietan, udan, edo aurrikusi ezinezko bestelakoetan. Hitzarmenaren ondorioz osatutako lanpoltsako hautagaiak trebatuta eta gaituta egongo dira, aldez aurretik prestatu eta gaituko dituelako polizia eta larrialdietako Euskal Akademiak. Pentsa gaur egunean adibidez 5 agente ditugula Arkauten trebatzen. Gainera, Tolosako udalak gaur egun duen udaltzainen lanpoltsa mantentzeko asmoa du, lehentasuna emanik lanpoltsa honi, ez? Hitzarmenaren indarraldia 4 urtekoa izango da, baina aurretik hitzarmena amaitu ahal izango da aldeek edo zer momentutan
ala erabakiko balute. Modu guztietara eta osoko bilkuraren aurretik hizketan aritu gera, datorren urtean erreposizio tasagatik agente baten lanpostua ateratzeko asmoa da, eta lanpostu horretatik ateratako aurkezten diren personekin ikuste badegu aukera badagoela lanpoltsa bat osatzeko, momentu hortan aztertuko genuke hori egitea. Bueno, arratsaldeon. Gai hau alkateak esan duen bezala ez da berria. Nik uste urtea damatzagula lanboltsak kudeatzen, eta udaltzaingoan gainera badago mugikortasun bat, hau da jendea edo agenteak herriz eta herri mugitzen dira, eta horrek sortzen dizkigu gabeziak, zuloak. Gero ere badago bajak daude, reposizio baten beharra egoten da, hori ez da ezer berria. Gure ustez, eta beti izan dugu, udaltzaingoak oso gertuko udal zerbitzua da. Nik esango nuke, herritarrekin zuzeneko harreman gehien izan dezakeen udal zerbitzua da eta udal langileak diala. Egunerokoan kalean egoten dira eta bereie dira, esan bezala, sarri herritarren kezkak, beharrak eta egoera, askotan deserosoak kudeatzea tokatzen zaizkienak. Eta udal langileak dira. Eta jakin badakigu, esan bezala, ez dalako ezer berria, lanboltsa edo reposizio hauek egiteko garaian, zailtasunak egoten diala sarri. Esan bezala, mugimendu handia ematen dalako, izen emateak ez direlako nahi izango genituzkenak bezain handiak izaten sarri, baina argi daukagu udal autonomiaren defentsa egiten degula, nik uste hemen gauden guztiok udalak ahalik eta eskuduntza gehien izatea, ahalik eta baliabide gehien kudeatzea, eta ahalik eta erabakiak herritarrengandik gertuen hartzeko instituzioak izan da, ahalik eta botere gehien izatea nahiko genukela, eta hitzarmen honek gure ustez udal autonomiai urratzen du, eta guk sinisten dugun udal indartsu ideia horren aurka dijoa. Orduan, zailtasun gure ustez udalak ezin du galdu eskubide hori, bete behar hori eta eginkizun hori. Ezin du Polizia eta Larrialdetako Euskal Akademia edo herritarrak ulertuko duten moduan arkauteren esku utzi zeregin hori. Azken finean, pertsona horiek Tolosako zigilua emango dute soinean eta Tolosako udal langileak izango dira. Eta horregatikan, nik uste, edo guk uste dugu behintzat, gu geuk izan behar degula lanboltsa horien eta udal langile horien aukeraketan parte hartu beharko genukenak eta agente importanteenak edo eragile importanteenak. Jakin badakigu eta lehenago hitz egiten ditugu neurrian beharrak daudela eta beharrak asetzeko presa dagola eta dagoen lanboltsa ez dela momentu honetan ez ditula hutsa dagola edo dagoen jendea bintzat lanean dagola. Agian, berandu eusten diogu gai honi, agian lanboltsa hori lehenago egin behartzan hitzarmen hau eskutan egon aurretik. Ze udaltzaingoko batzordean ikuste irailaren amaieran edola egin genula eta gai hau jorratu zen, eta bertan batzuek ero pertsonaleko batzordean kontrako esan arren guk kontra bozkatu genuen eta ez alde. Kontra, oaina aipatu dituten arrazoien gatik ordun, guk ez aztertu baizik da konpromisoa hartzen baldin baduzue, hau da, konpromisoa ateako dan plaza hortatikan sortu daitezken edo izen emate guztietatikan lanboltsa bat sortuko dela eta hortikan momentu honetan sinatze aurre ikusten duzuen hitzarmena bertan bera geldituko dela, abstenituko gineke. Baina ez ikertuko dugu, aztertuko dugu baizik eta gu konpromiso bat eskatzen dizuegu. Konpromiso bat hau hurrengo urteko urte erdirako behintzat plaza hori atera eta ondorioz lanboltsa hoi izen emate guzti horiek arabera hitzarmen hau bertan bera geldituko dela eta lanboltsa propioak kudatuko degula gu geuk eta eskuduntza hori gure gain hartzen, gurea delako.
Orduan guk ez dugu kontemplatzen, zuek eskatzen zuen bezala aztertzea, baizik eta konpromisoa. Konpromiso hori hartzen bali mazua abstenituko gineke eta bestela kontra bozkatuko genuke. Zegutzako, azpimarratzen dut, udal langileak dira, ez dira poliziak. Udal langileak dira, ez dira poliziak. Eta hemen, azkenen, poliziaren legetikan datorren hitzarmen bada, eta arkautek esango du, ez digu esan behar zeintzuk izango diran hemen lan egingo dutenak edo ez. Ez dutelako herriaren inguruko ezagutza izango, ez dituztelako herriko kaleak ezagutuko, ez dituztelako herritarrak ezagutuko. Ondorioz, zerbitzua kaskartzaren kontra gaude, eta esan bezala, konpromiso hartuko bazen dute, abstenitzeko prest gaude, bestela ezarrez. Mila esker. Zerbitzu kaskarrena da, ematen ez dena, ez? Orain arte, zerbitzu egoki emateko, ni ere bat nator udaltzaingoak betetzen duten papera, herri guztietan oso importantea dela, beharrezkoa dela beraz, dauden uda oporraldi eta bestelakoak eraginkortasunez bete behar dira, eta hori ez da gertatzen Tolosako udaletxean, ez da gertatu orain, da urte batzuetan ere ez da gertatu, eta hori, gabezi hori estaltzeko, arkautek erraminta bat jartzen digu udalen eskura, ez? Hitzarmen hori sinatuta daukate Gipuzkoako lurraldeko hainbat udalerrik, alkate batzuekin ere hitz egin dut, eta eraginkorra dela esan didate. Uda partean izan daitezke zailtasun handiak, badirudi Donostik eta Zarautzek asko tiratzen duelako, ez litzake hori gure kasua izango. Beraz, ni gaur proposatzen detena hitzarmen hau bere baitan, ekarri dugun bezala, onartzea beharrak horrela eskatzen duelako. Eta konpromisoa hartzen dugu, esan bezala, agentearen lanpostua ateratzen denean, aurkezten diren personen zerrenda aztertzeko. Baina gure proposamena da, ekarri dugun diktamena onartzea, hori da. Azterketa horren baitan ezin dugu gure bozka abstentziora mugitu eta kontra bozkatuko dugu. Aldeko botoak, aurkako botoak, hitzarmena onartu da, gehiengoz. Hurrengo puntua, 2018 urterako taxien tarifen onarpena. Taxi lizentzia duten udal ordezkariak, Tolosaldeko udal ordezkariak, proposamen hau gero osoko bilkuran onartu ahal izateko batzorde moduko bat egiten dugu, alegi Tolosa Bilabon eta Zizurkilko ordezkariak, eta bertan egoten dira baita ere Argitas taxi elkartea, eta beraiek proposatzen dute tasaren kopurua. Azken urteetan ez da igoerarik egon, eta horregatik aurtengoan 1,6eko igoera proposatzen da, eta batzorde horretan aho batez onartua izan da. Aldeko botoak, proposamena aho batez onartu da. Laugarren puntua, 2018ko aurrekontu orokorraren onarpena. Kaixo egun denoi. Aldez aurretik urtero egiten dugu, baina egin beharreko dago. Eskertu departamentuko langile guztiei egindako lana, pasatako orduak eta estresak. Denak, pasadegunak. Azaltzeko aurtengo aurrekontuak, kontutan hartuta beti ez dela sarrerak eta gastuak orekatuak izan behar diela, gastuen banaketa ingo duguna izango da kapitoloka eta kapitoloka. Aurre ikusitako sarrerak eta berez gastuak aurten izango ziren 25.181.371,14 eurokoa. Lehenengo kapituloan, hemen bilduta daude pertsonal gastua, hor aurreikuste dituguna dira 8.355.091 euro erabiltzea. Aurrekontuen azken finen 133,10. Bigarren kapituloan, hor barrun sartzen dira ondasun, arruntak eta zerbitzuak, kasu honetan izango zen aurrekontuen 136,58 erabiliko zana,
eta eurotan dira 9.211.407,38 euro. Hirugarren eta 9. kapituluak hemen kasu honetan batera aipatzaitugu, hor azaltze zaiguna da gaur egun zorretan ordaintzen dugun interesak eta amortizazioak. Kasu honetan denetara izango zen 1.113.488,53 euro. Aurrekontuen ehuneko 4,50%. Eta hemen ja bizkat igual momentuz aprobetxatu dezakegu aipatzeko gaur egungo udaletxeko zorra aurkitzen dela 7.274.771,77 eurotan, eta hurrengo urteen bukaeran, 2018 urte bukaeran, aurre ikusi egiten da zorra izatea 6.215.601,56 eurokoa. Laugarren kapituloan edukiko genituzke transferentzia arruntak, diru laguntzak bezala esautzitugunak, eta hor ikusita dauzkaguna dira 4.173.956,76 euro izango zen aurrekontuen ehuneko 16,57. Zazpigarren kapituloan izango zen kapital transferentzia, eta hor kokatu izan ditugu 188.500 euro. Eta bukatzeko izango zen 6. kapituloa, inbertsioak bezala esautzitugunak, hor 2.147.456 euro inbertitu edo sartu izan ditugu. Izango zen aurrekontuen ehuneko 8,52. Aurten, planteatzen ditugunak, azten badin bagea pixkat garatzen inbertsioak, planteatzen dituguna dira bi inbertsio handi, bat izango zen frontoiaren obra, frontoiataz itzeiten ari garenean, itzeiten ari jatetxetaz eta tabernataz, eta horre ingo genukena izango zen, teilatua berritu, fatxada erabat konpondu, igogailua jarri eta irisgarritasuna bermatu. Kasu honetan, obra guzti horiek aurre egiteko, aurreikusi izan ditugu 575.000 euro. Horrez aparte, bigarren obra handia izango zen, Gernikako Arbolaren urbanizazioaren bigarren fasea, orain dela urte batzuk intzan lehenengo fasea, eta bigarren fase honekin aurreikusten duguna izango zen frontoi eta baskonearen tarten gelditzen den sarrera hori ambulatigoko sarrera ezautzen egun bezala, izango zen urbanizatzea, eta obra honekin eta alondeiarekin lotuta edukiko genukena izango zen ja eremu oso hori erabat urbanizatuta. Horretarako, bai obra, bai proiektua eta bai zuzendaritza ejekutatzeko eta dena egiteko, aurreikusita dituguna dira 600.000 euro. Hemen ezin deguna daztu daola beste obra handi bat baita ere hurrengo urtean garatuko dana, eta izango zen, aurrekontutan azaltzen ez dana, ez doalako lotuta 2018 urteko aurrekontuekin, eta izango zen Kudari kaleko urbanizazioa horretarako orain dela pare bat hilabete ingenuen kreditu aldaketa bat 500.000 eurokoa obra hori aurre egiteko, aurten aurre egiteko. Horrez aparte izango zian inbertsio handi, baina daude baita ere beste hainbat inbertsio batzuk daude lotuta joan den urten egindako inbertsio batzuekin, kasu honetan adibidez daukaguna dira aurparkeak konpontzeko aurten jarri ditugu 61.500 euro, zati bat erabiliko da mantenurako eta beste zati bat inbertsiotarako, joan den urten jarri genituen 50.000 euro. Hau da, gauza bat egin beharko duguna izango da urtez urtean pixkanaka jundena garatzen, daulako urteko lana dalako. Beste alde batetik baita ere edukiko genukena izango zen, olarrengo arrapalak eta eskailerak egitea eta berritzea izango zen horretarako 50.000 euro erabiliko genituenak, eta joan den urten jarri genuena izango zen aurre proiektua jarri genuen 6.000 euro jarri izan genuen eta urten jaiten duguna da proiektua aurrea eraman. Beste alde batetik baita ere edukiko genuke Amarotzeko auzoetxeko aurreko estalpera idei lehiaketa bat iriki da, horrela eskatu indutelako hango bizilagunek, idei lehiaketa eta proiekturako jarri deguna izan da 60.000 euro jarri, joan den urten jarri izan genituen 50.000 euro egiteko auzoetxe eta dispensioaren proiektua. Proiektu hori aurreikusten da bukatuta egongo dala urrengo hilabetean, urtarrilaren inguruan, eta gero bizilagunekin adostuta gero, espero deguna da kreditu aldaketa batean, auzoetxe eta dispensioaren obra urrengo urtean aurrera eramatea. Horrez aparte daude beste hainbat inbertsio berriak, ez daudenak lotuta beste urteko inbertsioekin,
Eta haien artean, adibidez, aipatu ditzazkeguna dia San Esteban auzoan egingo diren obra batzuk, bizilagunekin hitzein eta gero, horra ikusten dana da errepide asfaltatzea, espaloiak eta etxentarteko baita ere konpoketa batzuk egin, eta argiteria berritzea. Eta horretarako jarri dituguna dira 60.000 euro. Horrez aparte, urtero bezala, landa auzoetan 75.000 euro jarriko ditugu, joan den urtean bezala, joan den urtean 15.000 euroko igoera jarri genuen landa auzoetan, eta aurten ere mantendu iten deu diru kopuru hori, eta hango jendearekin adostutako proiektuak aurrea eramateko. Beste proiektu berria da, elkargunea bezala zautzen dana, eta da Gorosabelen irekiko dana, hortan gure inbertsioa da 35.100 eurokoa, diruaren aldetik ez du ematen dela beste munduko inbertsioa, baino emango den zerbitzua izugarri izango da. Elkargunea da toki neutral bat, nun gurasok eta semek gurasoak bintzat bananduta edo dibortzetuta daudenean, erabiltzen dute elkargune hori bisitak edo bisita eskubideen betetzen ez diren edo nekez betetzen direnean, leku hortan erosogo izateko. Samanegoko eskolako obrak baita ere 60.000 euro inbertituko ditugu, egingo duguna izango da, teiatuaren lehenengo fase egingo da, eta hezkuntza sailari diru laguntza eskatuko zaio. Jarraituko dugu beste inbertsio batzuekin diela bideo paneletan eta karpakin, eta aurten adibidez baita ere egingo duguna izango da, Iturritza Jauregiko azkeneko ordainketa egingo dugu, 189.100 eurokoa, eta horrela Iturritza Jauregia pasako zen gure propitatera. Hoiez aparte, aurten beste berrikuntza bat ikusten duguna da, egin degula edo jarri izan degula aurrekontutan azaltzen den izaera inmaterialiko inbertsioak deitze zaionari, eta azkenean dira planeamenduak, proiektuak, aurre proiektuak, eta azterketa desberdinak. Horre jarri duguna inbertsioa da gutxi gora bera 200.000 eurokoa, eta hor harrera handia jarri dugu, eta egin nahi duguna da, adibidez azterketa eta proiektuak bezala da, bide publikoaren azterketa, udaletxeko klimatizazio sistemaren proiektua, Soldadu kaleko proiektua eguneratzea, Laskoaren kaleko obraren aurre proiektua, Gorosabelen kaleko obraren aurre proiektua, eta adibidez baita ere, lehen aipatu izan ditudan, Gernikako arbolaren 2. fasea, eta Marutzeko oso etxeko aurreko estalpea. Horrez aparte, planeamenduaren barruan baita ere aurreikusten dana da San Esteban auzoaren azterketa sakon bat egitea, da gaur egun Tolosan hazkunde egunerik importantena gelditze zaiguna, eta gustatuko zitzaiguna 2009an intzan plan orokorra, 2014an errebisio partzial bat eintzan aurreko legealdian, etzan ezin da oraindik oidena zera aurreatea, eta nahiko genukena izango zen beste azterketa sakon bat egin, mai gainen jarri ze posibilitateak edo ze aukera desberdina daude etxebizitzaren dentsitatearen aldetik, baita ere etxebizitzaren mailaren aukera desberdinak, aztertu baita ere ze ekipamenduak beharko ziren konsolidatuak daudenak aparte, eta aztertu baita ere posible baldin bada eremua garatzea faseka, pixkanaka eta ez dena batea. Eta gauza gehiago posible baldin bada eskatuko zian. Hauek izango ziren inbertsio importanteenak, baina inbertsio hauek aparte beti daude sai desberdinetan akziok eta planak urtero egiten direnak, eta denak daukate bere kreditua. Eta horrez aparte, urteroko edoiko ekintzak eta planak bezala, dauzkagu beste ekintzak eta planak berriak urtero egiten den bezala. Haietako bat guretzat oso importantea dena lotuta dago garapen ekonomikoarekin, eta da diru lerro edo diru laguntza lerro bat iriki degula 10.000 eurokoa, enpresei laguntzeko bere lehiakorragoak izateko, kontutan hartuta udaletxearen mundu hontan daukagun eskumenak, hau da, bide bat ikusi duguna nolabait gure pixkate laguntzeko. Horrez aparte, edukiko genuke Lanbide Heziketako feria egiteko partida indartu indeu, orain arte 3.000 euro zian eta urten 5.000 euro jarritugu. Merkataritza munduan, 3 azokaguneen azterketa bat egingo da, gaur egungo egoera aztertzeko eta aztertzeko etorkizuna begira nondik dora jo behar degun. Berdintasunaren mailan adibidez emakume etxearen parte hartzaile prozesu bat martxan jarriko da baita ere datorren urtean, gardentasunaren arloan
Administrazio modernizaziorako eta berrikuntzarako 30.000 euro jarri dira herritarren partaidetza sustatzeko beste 32.000 euro, eta baita ere gardentasun munduan teknikoei eta baita ere politikoei formakuntza bat emango zaigu. Hezkuntza edo euskararen mailan, euskararen erabilerarako aktibazio programa bat 375 egun programarako 8.000 euro jarri izan ditugu. Ingurumenean udalerriko ekosistema aztertuko da eta moleskin baten antzekoa argitaratuko da. Arreta juridikoa zertzu bortizkeria kasuetarako baita ere 4.500 euro jarri izan ditugu, auzolandegirako 6.000 euro eta Tolosako gazteen topaketa 2.200 euro, eta bar, bazkenean preaktifen edo banatzen diren preaktifen azaltzen diren gauzak. Azkenean berez ikusten duguna aurrekontu hauetan dauzkagula bai inbertsio handiak, obra handikin lotuta daudenak, dauzkagu beste inbertsioak diruaren aldetik berez behar bada hain handiak ez direnak, baina importanteak bai, adibidez elkargunea, proiektuak, aurre proiektuak, eta bar, sail bakoitzean dauzkagu ekintza berriak, eta beste kasutan dauzkagu ohiko ekintzetan edo jardueretan kredituen igoera, eta gero daude hainbeste partida batzutan aipatzen ez direnak, baina ematen du eta importantea dira laguntzen digutelako gure eguneroko ongi izatera, eta dira partida batzuk horri diskutatuta ematen dianak, dira adibidez hainbat urbanizazio partida horre baita ere aurten beti bezala 120.000 euro jarri dira, eta kasu honetan guk hemen erabili nahi diguna da Jurramendiko pasealekoaren espaloia konpontzeko da doana Jurreko zubitik hasita, Batxaletaren luzera osoa, horre Zuhaitzak eta Arresiaren artean hor dauden espaloi hori dago txikituta. Beste alde batetik izango zen baita ere Zuloagako auzoan barandak eta pasadizoak atondu, eta beste hainbat urbanizazio txiki. Eta dago beste partida badala mantenu eta irigarriztasunerako urtero baita ere 200.000 euro jartzen dienak, eta kasu honetan guk planifikatu duguna izango zen, San Blas ermitatik kanpo santura doan bide oso hori konpondu, garbigunea goran aurkitzen da, kanpo santua pasatan gero, hortik kamioi pilo bat pasatzei eta bidea dago baita ere, leku batzutan ez dago egoera on batean. Horrez aparte baita ere nahiko genukeena izango zen San Francisco pasealekuan pasarelatik, eroskiko pasarelatik bezala ez dauten una Pedro Tolosa gurutzeraino hori dena konpondu. Bestalde batetik baita ere nahi duguna da autobuseko parada batzuk aurreratu, hau teknikoek deitzeiotena da belarri batzuk ateatzea, eta konpondu nahi dituguna dira kiroldegiko, paper eskolako eta belaten dauden paradak. Horrez aparte dago beste eskaera luzetik zetorrena, eta zan Barrenako pasoa zabaldu, kasuntan da Rondilla Barrena kalea konexio egiten dunen hor belarri bat atera, gehien bat izango zen, Zuhaitzaileak plaza berrira sarrera zuzen bat eduki dezaten, eta horrez aparte baita ere sarrera zuzen edukiko zuten Arostegieta eta Errementari kalea. Bukatzeko hauek dira momentuz sartu genitzazkeen ekintzak eta inbertsioak. Urtero bezala beti esaten deu, kreditu aldaketaren bitartez, proiektu eta inbertsio gehiago sartuko ditugu, momentu honetan diru sarrerak mugatzen gaituztelako. Zuen ekarpenak jaso genituen, eta komentatu genizuen bezala, aurreikusten duguna da, hainbat proiektu eta hainbat eskaera gure baita eren gure zerrendan sartuta zeudelako batzuk eta beste batzuk ez, haiek joango ziren baita ere kreditu aldaketan. Pentsatzen duguna da, edo aurrekontu hauek diela, joan den urtean bezalakoak, orekatuak, landuta daude, planifikatuta daude, arduratsuak eta partekatuak. Aurrekontuak tresna tekniko gisa udal baten eguneroko jarduera ahalbidetzen dute, eta zentzu hortan ez dugu inongo momentutan zalantzan jartzen aurrekontu hauen egokitasunaz jakin badakigu Tolosako udaleko langileen profesionaltasuna itzela dela. Baina aurrekontuek noski eta urtero errepikatzen aigean bezala tresna politiko ere badira, eta gaurkoan guk alderdi politikoetako ordezkariok, herritarrok aukeratuak izan garenok,
2018rako proposatzen ditugun proiektu eta inbertsioak bildu beharko lituzketen aurrekontu ez eztabaidatu eta adostu beharko genituzke. Baina, behin da berriz errepikatze zuen kreditu aldaketaren tresna horreukita zuekin ezer eztabaidatu eta adostea oso zaila hoia ezinezkoa bilakatzen nahi da. Gure ustez, aurrekontu hauek ez dute urteko osoko plangintzarik jasotzen, obrak bai, baina Tolosarrek obraz gain bestelako beharrak ere badituzte eta gure ustez aurrekontu hauek Tolosarren beharrei ez diete erantzuten. Azken batean, edukiri gabeko aurrekontuak diela esango genuke. Azkenen, eta zuek ere aldarrikatzen zuen kudeatzeko ereduak demostratzen du aipatu dituten ezaugarri hauek, aurten ere, 2017an, 15 kreditu aldaketa burutu dituzue. Pentsa, ze aurrekontu aurkeztuko zenituzten iaz, 15 aldiz aldatu behar izan bali maituzue diru kontuak zuek nahi izan dituzuen bezala. Eta gaina hobeto esan da, alkateak nahi izan ditun bezala. Hemendik jarri, hemendik kendu, alkateak bere eskuduntza aprobetxatuz edo baliatuz, bere bulegoan sinatu eta aurrera. Gure ustez, momentuko presioi erantzunez eta improvisazioz. Modu hontan oso zaila da udalaren diru kontuak eztabaidatzeko aukerarik izatea, ez proposamenik itea, ez eta parte hartzeko aukerarik izatea. Inkluso gardentasuna zalantzan jarriz. Eta noski guk kudeaketa eredu honekin ez dugu inundik inua bat iten. Halare, eta zuze horrek aipatuzun bezala, oposiziotik EH Bilduk aurrekontu proposamen hau osatzeko asmotan, zenbait ekarpen luzatu genizkizuen, gure ustez ez Tolosak eta ez Tolosarrek ez dituztelako edukirik eta plangintzari gabeko aurrekontuak merezi. Zentzu hortan, aurkeztu genizkizuen 4 ataleetan bereizita ekarpen batzuk, irizpide orokorrak, konpromisoak, inbertsioak eta bestelako gastuak jasotze zituztenak eta gero okerrezpalimanao bozkatzeko aukera izango ditunak. Irizpide orokorreko atalei zegokionean planteatze genuen alde batetik enplegu programak islada izatea aurrekontu hauetan, jakin badakigulako egingo dela, eta nolabaiteko indartze bat suposatzen duelako hoi aurrekontutan islada izateak. Beste alde batetik, irizpide orokorrei zegokionean planteatzen genuen langileen soldata igoerak ere aurrikustea, jakin badakigulako etorriko diala, eta azken batean eurak direlako udal honen ezinbesteko baliabide. Bigarren atalean planteatzen genizkizuen nolabait deitzearen konpromisoak izendatu genitun, San Esteban auzoa berritzeko plana deitze geniona, aipatzen dezue bestelako azterketa bat egitea proposatzen dezuela eta hortako diru ekarpena egiten dezue, baina gure ustez auzo honek asko itxoin du eta ezin du gehiago itxoin. Orduan, nolabaite proposatzen genizuen, egutegi bat edo epealdi bat behintzat adostea. Nolabaite lehenengo 6 hilabeten proposamena esku hartzen euki eta 2018ko aurrekontuak islada izan zezan ejekuzio horretarako. Bigarren konpromisoa izango litzake Olarraina izoari dagokiona, hau iaz ere planteatu genizuen proposamen bat izan zen. Alde batetik, Gipuzkoako Foru Aldundiakin hitz egiten hastea proposatzen zitzaizuen, tartean Azpeitirako errepideko bide gurutze hori nolabaite txukuntze aldera biribigune bat egiteko proposamenarekin eta diputazioak bere azpigituren planean sartzeko beharrezko tramiteak egiten hasteko eta bai bien bitartean planteatzen genizuen 60.000 eurotako partida bat barneratzea, azken baten Olarrain auzoa Tolosako sarrera garrantzitsuenetako bada, badakigu gaur egun ez da hola oso zainduta eta zentzu hortan planteatzen genuen itxura pixka bat txukundu eta beste ikuspuntutik, segurtasun ikuspuntutik ere, balako interbentzio batzuk iteko. Azken baten bidegorriakan oinezko pila bat ibiltzeia eta arriskuga handiko gune kontsideratzen dugu. Orduan horretarako proposatzen diru partida hori jartzea. Konpromiso izagokionean, 3. konpromisoa izango litzeke etxe bizitza plana idagokiona, proposatzen da
60.000 euroko partida bat jartzea, bai hausnarketa tekniko bat iteko eta plana bera gauzatzeko. Iruditzen zaigu beharrezkoa dela, benetan Tolosarrok izan ditzazken, Tolosak izan ditzaken etxe bizitza beharren inguruko azterketa bat burutzea, eta hortarako plantetzea 18.000 euro, eta gero beste zatia, bai, 2015an martxan jarri genuen etxe bizitza plana, eta aukerrezpana aurten 2017an esleitu diran alokagaizko etxe bizitzak sustatzeko moduko plan bat gauzatzeko diru partida jartzea. Urrengo konpromisoa izango litzake pixkat apeaderoaren irisgarritasunarekin lotuta, inguru hori egia da abandonatuta inguru bat izan dela, baina urbanizazio berria edo urbanizazioa txukuntzeko obren horien ondorioz, nola izan daiteke momentua gaia eusteko. Plantatze genizuen zen, beharrezko tramiteak egiten hastea, eta beharrezkoa baliz, udalak dirua aurreatzea inbertsiotan horrei aurre inalizateko eta irisgarritasuna bermatzeko. Urrengo konpromisotakoa izango litzeke Usabalgo kirolgunearen 3. fasea deitze jauna. Hor nola baite, bote prontoko erabakiak hartu eta gauza berriak jartzen hastea baino, egokiko iruditzen zaigu, azterketa tekniko bat burutzea, beretan kirol ikuspuntutikan Tolosak izan ditzaken beharrak modu parte hartzaile batean aztertzeko. Eta hortarako proposatzen genizuen 18.000 euroko partida bat irikitzea. Eta konpromisoekin amaitzeko izango litzake RZB gunea edo hor Gorriti plaza eta Enpedadorkarea juntatzean zona hori ja badirudi Gipuzkoako urak albidetu dula hor ejekutatzen hastea zerbait, gauzatzeko aukera utziula, beraz, proposatzen genizuen konpromiso gisa inbertsioetan partida bat irikitzea hortarako. Konpromisoen atala itxita, inbertsio zehatz eta puntual batzuk ere proposatu dizkizeu, 3. atal gisa, izango liakenak Elosegi parkearen urrengo faseak gauzatu alizateko diru partida jartzea, Uzturpeko frontoiaren eraberritzea edo oain kontan 2018a behi da teiatua txukuntzea proposatzen da, 60.000 eurotako partida bat jarri zen Santa Luzia auzon daukaun frontoia txukuntzeko, eta 3. inbertsio puntual gisa 2017an oaindik gauzatzen nahi dan eraikin publikoen inguruko azterketa horrek espero deu lehenengo 3 hilabete hontan emango ditula emaitzak, eta horren arira gure 4 proposamenak izango lieke iaz hau aipatu genuen gixan Letxua kale eta Solanako pasabidea irikitzeko helburuarekin, txokolatearen museoaren leku aldatzea proposatuz, eta aurten ezin izan da ezerri, baina egia da Iturriza jauregia da erabilgarri daukaula, eta aukera bat izan daiteke area bideratzea. Beste proposamen bat izango litzeke, Guadalupen daukaun Zebendenea eraikina musika taldeen entxegu lokaletarako egokitzea, iaz proposatu zitzaizuen gixan. Kulturetxeak ere ikusten dugu behar dula nalako buelta bat eman eta berritzea, eta eraikinei dagokionean turismoak gero eta indar gehiago dauka bai gure eskualdean eta zer esanik ez Tolosan bertan, eta proposatzen dena da turismo bulegoa lekuz aldatzea. Eta 4. proposamen atal gisa, bestelako zenbait gastu gauzatu alizateko zenbait partida proposatzen dizkizeu, urtero bezala udalbiltzari ekarpena, merkataritza eta euskera uztartuko lituen erosi euskeraz kanpaina, merkataritzaren euskalduntzea indartzeko, eta azkenik ikusten dugu beharrezkoak gizarte zerbitzuak nolabait ere urrunen dauzkeun landa auzoetara hurbildu beharko genituzkela, eta zentzu hortan halko balitz kontratazio zuzen bat, langile bat, baina bestela zerbitzua kontratatzea nolabait ere udalak eskaintza dituen zerbitzu horiek urrutin dauzkaun landa auzoietara hurbildu alizateko. Diru gastu hau ez gain, proposamen honek dakarkire nundikan sarrerak igotzeko aukera,
sarreren inguruan zenbait irizpide aplikatu dira kopuru batzuk izateko, eta proposamenak badakarki nolabaiteko bestelako irizpide batzuk, gure Bilduko irizpide politiko horiek, nondikan egokitu sarrera horiek. Orduan noain esango jazue, ekarpen hauen aurrean zer diozuen. Agian igual ekarpenarekin hasia horretik esan dezunen gu ez gaudela prest ez adosteko eta prest akordiak iristeko ez dut ustetegia denik. Hemen gaude eta bakizu beti eskuzabaleko jendea garela. Bestalde batetik esan dezunen baita ere, planifikazio falta 15 kreditu aldaketa indegulako aurten. Zuni baino beto dakizu, Paulino, garaian nolabait behar balin bada kontu hartzailea berria, etorri aurretik, kreditu aldaketak udalbatzara ekartzean horri batean, eta azaltzezian kreditu guztik, bai gehigarriak zienak, bai gaikuntzako modalitateko zienak, eta baita ere transferentzia modalitateko zienak. Kontu hartzaile berria etorzanetik, bestera baten egiten lana, eta transferentziko kreditu aldaketak zan, lehenengo kreditu aldaketa, egun bertan pasatzen genuen igual, bigarren kreditu aldaketa zala gehikuntza modalitatekoa, hirugarren kreditu aldaketa zala gehigarria, leheno denak batea zijoazten eta iten genuen kurtsuan zehar edo urtean zehar 4-5 kreditu aldaketa. Aurten, bestera baten edo azkeneko urtabetan bestera baten egiten dugu gauzak dira 15 kreditu aldaketa, baina dira beste urtean egite zianak bezala. Ez da planifikazio falta. Eta esaten zenunen baita ere gardentasunaren falta, eta hori baita ere, ogasun batzordean aipatu zenuen, gaur egun leheno beti kreditu aldaketa guztiak egiten genuen azan udalbatzatik pasa. Ez genuen erabiltzen beste aukera bat zeun arau foral batetik ustetatea eta dala alkatea daukala aurrekontuen 5%koa nolabait erabiltzeko bizkat eta gerakinetatik, edo aurrekontuen 5% erabiltzea. Eta horrekin lortzen dana da, kasu askotan eta gehienetan, egiten duguna da bidea erreztatu momentu batean, departamentu baten edo besten, dirua behar baldin bada. Baina gero hori beti azaldu egiten da, bai ogasun batzorretan eta baita ere jakinaraz egiten da udalbatzan. Gardentasuna alde guztietatik argi dago. Sartzen baldin bagea, behar baldin bada orain ekarpenakin, emendakinakin. Esate izut eta zeren baita ere egun hartan bildu gineanen komentatu genuen, begionez ikusten genituela ekarpenak, emendakinak, eta nolabait baita ere eskertu itezalez bakarrik ekarpenak egitea, baizik baita ere azaltzea zuen ikuspuntutik nondik geneukan diru partidak igotzea edo gastuak jaistea. Orduan baita ere komentatu genuena zan, mugatuta geunden aurrekontuekin, eta ikusten genuena zan, aukera bat sartzeko zuen emendikinak edo zuen proposamenak kreditu aldaketaren barruan guk baita ere, beste hainbat proiektu kanpon gelitu janak, hor sartuko ditugulako. Hainbat proposamen edo ekarpenak bat egiten dute guk geure zerrendan geneukanekin, hori nengo deguna izango da, kreditu aldaketan sartu. Bai aurreratu eta izut, bai zuen boto aldekoa, kontrakoa edo abstentzioa izan, ekarpenak sartu ingo dila kreditu aldaketan. Azten bagea pixkat aipatzen zuk aipatutako emendakinak, alde batetik igual aurretik azten bagea diru sarrerarekin, komentatu genuen, kasu hortan, diru sarrerak bezperan baita ere begiratzen onginean, tope-tope daude, ezintzan gehiago estutu diru sarrerak, eta egin deguna izan da kontu hartzailea ere eskatu, zuek nola baita ere konfidantzan edukitzeko, kontu hartzailea eskatu intzaiona da, txosten bat egiteko, aztertzeko eta beraien adierazteko, diru partidak ezin ziela gehiago, zuek bintzat proposatzen zenituen diru partidak, eta ez da ere ezin zala jetxi, zuek proposatzen zenuen Jurramendiko aportazioa. Hoi txosten hori ez dakit banatu intzaizuen edo jaso dezuen. Hoi izango zen diruaren aldetik. Azte malin bagea gero banan pixkat aztertzen zuek edo zuen taldetik egindako ekarpenak, zu bai ondo adierazten duzun bezala, multzotan jarri zenituen eta irizpide orokorrak sartzezian enplegu programa eta langileen soldataren igoera.
Guk enplegu programan, ados dago eta ez diogu uko egingo lanbidetik datorren deialdiari, baina kontutan hartu behar duguna da urtetik urtera deialdia aldatu iten da, eta ez dakigula batetik bestea deialdian azalduko dana, eta gero baita ere ezin duguna ez da ere da aztu, ez dela Tolosara bakarrik bideratuta, baizik dela Tolosaderako programa bat dela. Gainera, deialdi horrik urtetik urtera leheno komentatu izan dudan bezala aldatu iten da, baina argi eduki deialdia irikitzen denean parte hartu izango degula. Eta deialdi iriki eta ebazpena jartzen dugun bezain pronto, diruak kreditu aldaketa gaikuntza batekin partidan sartuko da. Langileren soldata igoera horre ikusi 1,5, langileen soldatak izango duten igoera, oraindik ez dakigu zenbat izango da, estatu edo udal gobernuaren aldetik ezinbestekoa da eta jarri ingo da, baina horretarako jakinin behar deguna da estatuko 2018ko aurrekontu legeak onartzen dutena, eta onartu egiten da bezain pronto, diru hori, ez baldin badago ja lehenengo kapituluan, jarri ingo da. Konpromisotan, aipatzen zenuen azan, hainbat konpromiso, eta haien barruan adibidez saltzen San Esteban auzokoa, San Esteban auzokoa azterketa aurrekontutan sartuta dago, eta horretarako leheno aipatu izan dudan bezala, bederatu dira 61.000 euro. Denok dakigu maiontamentzak eserita gaudenak, kopuru batetik aurrera atein bardienak edo kontatazioa izan erreza izan, eta egin bardina da pleguak atea, lizitatu eta adjudikazio egin. Hori bere denbora darama, eta hor ikusten deguna da, edo gu bakarrik etxe barrutik egin dezakeguna da, azkartu prozesu osoa, eta gero pentsatu behar duguna da, olako azterketa bat ez da zela ere egiten hilabete baten. Pentsatzen duguna da, 6 bat hilabete beharko ditula egiteko. Baina argi daukaguna da, handik ateatako edo jasotako bezain pronto, egingo deguna izango da, zuekin elkartu eta saiatuko gea akordio batea iristea. Noski bai alderdi politiko eta bai bizilagunen artean. Aipatzen dezunen Olarraingo biribilgunea, hor arrazoi osoa, ez da bat ere sarrera hori, da bat ere txuguna. Tolosako herri batentzat bentzat ez da bat ere txuguna. Hor Gipuzkoako Foru Aldundiarekin biribilgunearen gaia hitz egin da, beraiek begi honez ikusten dute, baina kontutan hartu behar duguna da, hor daudela afekzio asko, daude alde batetik Adif, daude alde batetik Tolosako udalak, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta Neynor Homes taldea edo enpresa. Gure konpromisoa, hartu izan genuen konpromisoa udaletxea bezala izango zen gu gestionatu ingo genukela eta jabeekin hitz ingo genukela, ea lortzen genuen adostasun batea iristea. Adostasun batea iritsi bezain pronto eta aurrea eraman behar denen proiektua jarriko deu, behar den dirua mai gainen. Beste alde batetik esaten zenuenean etxebizitza plana, Tolosako etxebizitza hutsen egoera ezagutzeko, benetako etxebizitza beharrak eta gero baita ere 2015 urtean martxan jarri zen etxebizitzako planarekin jarraitzea, ados gaude eta gaina hemen komentatu zitzaizuena izan zen, ados geundela olako azterketa batekin, eta gu baita ere hor sartuko genukela ez bakarrik etxe bizitza horien egoera nola zan, baizik baita ere sartuko genukena izango zen, etxe horien jabeekin hitz egitea ikusteko edo aztertzeko zergatik etxe bizitza horiek ez dira merkaturatzen. Ze arazo daude saltzeko, ze arazo dauzkate edo ikuste dituzte beraiek alokatzeko, eta ikusten genuena zen, hola ikuspegi asko zabalagoa edukiko genukela. Etxe bizitzaren beharrak, Tolosaldeen beharrak, hor baita ere esaten genuena zen, kontutan hartu behar degula Tolosa dela eskualdearen burua, eta orduan ez bakarrik ez degula bakarrik pentsatzen edo pentsatu behar Tolosarrentzat, Tolosarrak garen ontzat, baizik baita ere pixkat ikusita Tolosatik kanpo etortzen den jendea, eta hemen egin beharko genukena da Eusko Jaurlaritzarekin kontatu beharko genuke halako ikerketaren bat egiteko. Eta gero zuek 2015 urtean martxan jarri zen etxe bizitza plana, horrekin ere ados geunden, zuek plantatzen zenuena zen 52.000 euro jartzea, gu komentatu genuena zen prest geundela jartzeko zuek garai hartan jarri zenuen diru kopurua, zala 100.000 euro.
Baina egin behar duguna da berriro zuek oinarri espezifikoak egiteko unen edo arautzeko unen jarri zenuen fetxa bat 2015 eta ordu nolabait mugatezan bakarrik urte hortarako. Egin behar duguna da, hori dena berritu eta martxan dago. Eta horrela oztuko genuke ez gauza jarri. Apeaderoarena aipatzen dezunen, Adifek aurreikusita dauka obra hori, eta badakigu adibidez listatu indula proiektuaren redakzioa. Usabal kirolgunearen 3. fasea aztertzea eta hemen ere azpiegituraren azterketan aurreikusten du udaleko saiko teknikarekin paktaitza prozesu eta beste kirol elkarteen premiak. Premio horiek aurre egiteko Usabaleko eremu hori erabiliko da bere neurrian. Aipatzen zenuenean RCBiko gunea dela Gorritiko beran dagoen zati hori, hemen ere ados gaude eta hemen komentatu zitzaizuena zen eremu hori garatzeko Ura eta Konfederazioak eskatzen zutena zen arresi bat jarri bartzala eta arresi hori jarri arte Ura eta Konfederazioan ez zuten bere baimena emango eremua garatzeko. Horretarako inbehar deguna da Oiarbide ostalarekin akordio batea iritsi, eta akordio hori itxiten da bezain proto eta espero dugu lehenbailen izatea, hori da mintzat espero duguna, jarriko genuke behar den dirua, arresia egiteko eta ja jarriko zen eremu hori martxan. Hori izango zean, zuek aipatzen zenuen konpromisoak bezala. Inbertsioetan zeon losegiaren parkearen urrengo fasea egitea, aurten bukatuko dugu Goiko Dorrearekin, eta gu baita ere kreditu aldaketan aurreikusita genuena zen parkearen sarbiderako atea itxi eta konpontzea, eta baita ere hor dagoen arresi txiki bat, peligrosoa samar dagoelako hori ere konpontzea. Uzturpe frontoiarena, zuek hortarako jartzen zenuen 60.000 edo aurreikusten zenuen 61.000 euro, guk ere hori kreditu aldaketan aurreikusita genukan jartzea, eta baita ere eskatuta genukan bere kostea, eta luzatu zaizuen bezala, kostea aurreikusten da 96.000 euro gehi beza izatea. Inbertsioa fuertea da eta Eusko Jaurlaritzari diru laguntza eskatuko dugu. Eta gero eraikin publikoaren azterketatik emaniko gauzatzeko inbertsioa 60.000 euro, behin emaitzak ikusi ondoren jarriko genituzke diru kreditoak aurrera eramateko, handik ateatzeian, pixkanaka, handik ateatzeian ondorioak aurrera egiteko. Aipatzen dezunen gehien bat, turismo bulegoa, bulegoa dago eta Tolosa garatzenen eskumena, administrazio kontseiluan, administrazio kontseilutik pasata dago jadanik, eta aurreikusita genuen azan inbertsioa guk egin eta kudeak eta Tolosaldea garatzenetik aurrera matea. Hori zidan inbertsiotan 3 proposta egiten zenituen, eta bestelakoaren barruan, hor dagoaguna da udalbiltzari ekarpena urtero atatzea. Guk ez dugu urtero bezala aurreikusten, eudelen esku uzten dugulako udalaren interesaren defentsa. Eta gero beste alde batetik daukaguna da, erosi euskeraz kanpaina zuen jarritakoa, merkataritzaren euskalduntzea indartzeko, aurreikusten zenuen azan 12.000 euro, eta hemen guk esaten genuen azan, gaur egun gaudela zai Tolosako merkatarien taldea, Tolosankok galtzaundiren bidez ingo duten edo aurkeztuko duten urteko ekintza plana eta eskuratu ondoren urteko ekintza plana hori aurre egiteko, zaren segurazki beharko da jartzea gu jarri deuna eta zuek hemen proposatzen dezuena, baina gehiago. Baina guazet ikustea ze plangintza da eskuratzen deguna. Eta gero, aipatzen zeruena zen baita ere, gizarte zerbitzu lan dauzoetan zabaltzeko asmoarekin langilea baten edo zerbitzuaren kondetazioa, hor erantzuna ematen zaizuena da, aurdenengo duna da zerbitzuen gida, nun azalduko dira gizarte zerbitzutan ematen diran laguntza guztiak eta zerbitzutan aurre egiten zaizkien lan guztiei, eta hau egiten den bezain pronto, banatu edo zabaldu ingo da, Tolosan kaskon bizi dugun artean, eta baita ere auzotan noski, Tolosarrak dilako. Hala ere esate dizute, hemen zuen ekarpenak gurekin bat egite dituztenak, kreditu aldaketan sartuko dira. Orduan, ados gaude kudeatzeko eredu ezberdinak dauzkeula.
hoi da zuen legealdin behin da berriz errepikatzen egiana, bai aurrekontuk datozenen, baita kreditu aldaketak eztabaidatzeko aukera izate deunen. Azken baten, eta ez nahi zai kudeatzeko eredu teknikoaz, ze irizpide tekniko batzuk egon badaude, egon goianak denantzako, legeak ala finkatzaitulako, eta horiek denak betetzen dituztelako, denak bete behar ditugulako. Hain nahi zitzaiten, kudeaketa eredu politikoaz, horreatik indet sarrera modu hortan, eta hori ikustea oso ezberdinak dauzkeula. Aurrekontuak aurreko legealdian proposatzen zianen, eta guk alaite genitun, aurrekontu horiek jasotzen zituzten udalak urte hortan bete behar zituen konpromiso ia guztiak, proiektu guztiak, eta inkluso orduan esatezen iguten aurrekontuk ez ziela ambiziosoak. Eta hoi sartzen genituzla guk gaur hemen demagun proposatzen ditugun hainbat eta hainbat ekarpen. Eta hoi da faltan botatzen deuna. Ez da hola osotasunean bere plangintzaik, ze behin da berriz aizeate errepikatzen, bai, hau ingo deu, baina hau kreditu aldaketan sartuko deu. Ados, zuek ze horrek aizeate aitortzen, gaur honea eztabaidara ekarritu zuen aurrekontu hauek tramite hutsezko aurrekontuak diela. Eta hoi da guk salatzen deuna, iruditzen zaigula, urte osoan zehar aurrera eraman behar dien proiektu horiek barrenen sartu behar diela. Eta horreatik nioen 15 kreditu aldaketena. Azkenen, zilegia da, eskuduntza da, alkateako dezake, eta hortzan ez daukau eredua da. Momentu honetan izan diteu, oker espalimanao eztabaidarako edo zerbait esateko aukeretan 3 kreditu aldaketa, eta beste guztiak 15 egun hilabete pasata enteatu geha. Gaizki ez legoke eta berriro errepikatzen dut, zilegia da, alkateak eskuduntza hori du eta erabiltzea tramiteak azkartzeko, baina aurretikan proposamena helarazteare gaizki ez legoke. Orduan, horta mugatze geha, eredu oso desberdinak dauzkeu, kudeatzen deu, baina guri iritzen zaigu aurrekontu batzuk, benetako tresna potente bat izanik, eta gaur eztabaida potente bat euki behar genuen honetan, beharko lituzkela proiektu eta inbertsio guzti horiek, asmo guzti horiek hor gauzatu da. Eta hori da, salatzen egiana aurrekontuko eztabaidaro eta kreditu aldaketako eztabaidara. Eta hori aitortzen nahi zeate, orduan, hoxe da, eredu arteko talka, besterik ez. Berriro ez nago erabat ados esaten dezunarekin, baina igual kudeak eta desberdina bi alderdiera bat desberdinak geha, eta baina ez da izaten txarra, kudeak eta era desberdinak edutza. Zuk esaten dezunen aurrera eramateko proiektuak eta denak ez geha gai izan aurrera eramateko proiektu guztiak aurrekontutan, zaren gauza batzuk sartitugu kreditu aldaketan, azkenean mugatuta gaude diru sarrerakin, gustatuko zaiten ez edukitzea 25 milioiko presupuesto bat, edo aurrekontu bat, eta edukitzea 27 milioikoa, edo 28 milioikoa, edo obrak merkeagoak izatea, egiten duguna da sartu, gu jartzen duguna, eta imaginatzen zuen garaian baita erola egiten zenituen, obra guztiak, proiektu guztiak, aurrera eman nahi zenituen gauza guztiak, zerrenda baten jarri, eta batzuk sartzen dira aurrekontutan barrun, eta beste batzuk gelditu behar diak kanpoan. Horrela, eta kreditu aldaketa da, beste baliadi bat eta beste erraminta bat erabiltzen dana aurrea eramateko momentu batean, aurrea ezin dezunak. Urtero aipatzen detena da, bena bat dela gerakinak ezin dela erabili. Baina hori baita ere legez esaten dulako gerakinak ezin dela erabili, bestelak erabiko genituzke gerakinak eta aurrekontuetan sartuko zian gure proiektu guztiak. Gu baita ere mugatuta gaude eta iten duguna da gure lehentasuna jarri. Bueno, eta puntua pixkat aipatzeko nik ere aipamen bat egin nahi nuke aurrekontuaren inguruan. Aurrekontu hauek direlako aurrekontu orekatuak, Tolosak eta Tolosako herritarrak behar ditugun beharrei erantzuteko landuak, planifikazio baten baitan antolatuak, programa konkretu baten oinarri direnak eta gainea herritarren hainbat ekarpen jasotzen dituenak bere baitan. Gutxi gora bera, legealdi erdira iritsi gea, esango nuke legealdia pasa degula, erdigune hori pasa degu ezta, eta bagoaz aurrera, legealdiko lehenengo urte horietan hainbat proiektu burutu dira, beste batzuk 2018 urte honetan burutuko dira, eta bagabiltza gainera ez mintzen, argia ikusiko dutenak edo legealdi bukaeran edo dagoeneko datorren legealdian. Udalgintza ez dalako amaitzen legealdiarekin batera,
jarduerak aurrera dijoaz garaiko agintarien asmo eta ideien arabera. Hori garrantzizkoa dela uste dugu, etengabean proiektuen karpeta lantzea eta elikatzen joatea. Ezinbestekoa delako beharrezkoa diren egitasmoen aurrikuspenak lantzen joatea, unea iristen denean gauzatu ahal izateko. Eta behar horri ere erantzuten dio 2018ko aurrekontu honek. Hala ere, oraindik asko dago egiteko, ditugun baliabideak mugatu egiten dute gure jarduera, eta askotan nahi dugun, baina gehiagotan gainera, prozedura administratiboek eskatzen duten legezko bideak denboran luzatu egiten dira. Badugu horretan indartu beharreko esparru bat, udalaren barne funtzionamenduaren modernizazioan ere urratsak emango ditugu datorren urte honetan. Xehetuta pixka bat aurkeztu da aurrekontua, nik nabarmendu nahi nuke aurrekontu honek baditula bi oinarri oso nagusi, bat da gizarte politikaren arloa eta bestea garapen ekonomikoarena. Gizarte politikaren arlo honetan, lan ildoak dira gizarteratze zerbitzuak, ingurune irekiko esku hartzea eta etxez etxeko laguntza, eta gainera 2018 urtean, 2 urtez behin izaten dugun nazioarteko laguntzak izango dira, dagoeneko ja proposamenak iristen ari zaizkigunak. Badakizute gainera gizarte zerbitzuen legeak agintzen duen zerbitzu katalogoak eta baita ere karterak agintzen duen udal zerbitzuak legez eman beharreko zerbitzu horrei erantzuteko SISek enpresaren bitartez eskualdeko azterketa bat egiten ari garela, orain azterketa ekonomikoarekin ari dira, baino zalantzarik gabe 2018 urte horretan hainbat erabaki ere hartu beharko ditugu eskualde mailan. Abegi etxeak datorren urtean hainbat obra egin beharko ditugu, Gipuzkoako Foru Aldundiak eskatzen dituen baldintzatara egokitzeko. Apartamentu polibalenteak eta etxe bizitza komunitarioak orain arte izan ez duten tutoritza bat izango dute baita ere. Bikote bananduentzako familia elkargunea aipatu da, zerbitzua emango diona ez bakarrik eskualdeari, baizik eta partido judizial osoari, eta uste dut urrats importante bat izango dela. Baita ere aurrikusita dago aurrekontu honetan sexu bortizkeria kasuetarako arreta juridikoa. Baliabideen gida aipatu da, baliabideen gida hori aurkeztuko da Landa auzoetan bertako auzotarrei. Garapen ekonomikoaren oinarrian aurten 2017 urte honetan saiatu gara Tolosako enpresetako ehunatikan gertu egoten, eta horretarako hilera antolatu ditugu bisitak, enpresa ugarirekin elkartu gera, azken urte honetan gertuko harremana izateko. Dinamika horrekin jarraituko dugu baita ere 2018 urtean, beraien kezkak ezagutu eta gure neurrian elkarlana eskaintzeko. Garrantzizkoa da gure ustetan enplegua sortzen duten eragiletatik gertu egotea. Horregatik 2018 urtean gainera egun bat eskaini nahiko genioke enpresei herriko garapenean egiten duten ekarpena balioan jartzeko. Tolosaldea bikain plan estrategikoa bukatuta dagoeneko Tolosaldea garatzenek eskutik, eta aurkeztuko da 2018 urteak, eta horrek seguraski ondorio eta lan ildo bereziak ere azpimarratuko dizkigu datorren urterako. Garapen ekonomikoaz hitz egiterakoan lanbide heziketa ikastetxeaz ere hitz egin behar dugu, eta horretarako esplikatu dute, baina badago hitzarmen bat ja landua, gure enpresen lehiakortasuna indartzen laguntzeko lanbide heziketa ikastetxearen bitartez, eta gainera gero eta arrakasta handiagoa duen lanbide heziketa azokaren 3. edizio izango da 2018 urtean. Eusko Jaurlaritzak sustatzen duen enplegun planean parte hartuko dugu, nola ez 2018 urtean, baina gainera hori aburu gunean, kogorkineko eremuan ekintzaile berriak lanean egongo dira 2018 urtean. Tolosoko azokaren dinamizazioarekin jarraituko dugu, bai lan batero izaten den azoka horretan, baina baita ere azoka berezietan. Eta Tolomindirekin batera, abian jarri dugun Jan Tolosaldea proiektua azpimarratu nahiko nuke baita ere repaso honetan, tokikoa eta garaikoaren promozioan ekoizleen eskutik.
Merkataritza eta ostalaritzaren sustapenerako abian jarritako lan lerroekin ere jarraituko dugu. Estrategikotzat jotzen dugu kaleen bizitasun ekonomikoa eta soziala sustatzea, errementari kalea izan da 2017an, Nafarroa etorbidea urte amaieran, eta datorren urtean 2018an Gudari kalea izango da, berpizte prozesu honetan izango dela, gaina Tolosa Hankoko akordio markoa osatu zen legealdi hasieran, datorren urtean 2018an hitzarmena berritu beharko dugu. Turismo alorrean izango dugu presentaziorako, gure herria presentatzeko beste erramienta bat, bideo promozionala izango dugulako, eta baita ere turismoko web orri berria. Udalak sustatuta 2018 urtean, Euskal Herria plazan, hotel eta ostatu berria izango dugu. Ez hori bakarrik, ostalaritzari begira, udalak obrak egingo ditu frontoiko taberna eta jatetxean jarduera abian jartzeko, eta baita ere prozedura administratiboari hasiera emango dio, ez? Herritarren bizikalitatea hobetzeko neurri zehatzak ere hartuko dira, irisgarritasuna eta zenbait zerbitzu hobetuz. Aspaldidanik gure kaleetan premiak daude, era guztietako premiak, askotan interbentzio txiki eta mugatu batekin bideratzen direnak eta beste zenbaitetan eraberritze sakonagoa eskatzen dutenak. Esparru horri heldu diogu azken urtetan, hor dago bidebietako urbanizazioa dagoeneko bukatzear dagoena, eta amaitu berria degun Nafarroa etorbidea esan bezala, datorren urte honetan, Begoñak aipatu duen bezala, Gudare kalea berpiztuko da, eta Gernikako arbolako atzekaldea den eta frontoi epaitegi inguru hori eraberrituko da baita ere. Aspaldidanik aztutako guneak dira eta ezinbestekoa da horien eraberritzea. Horretaz gain, eta hasieran esan deten bezala, udalgintza ez da amaitzen legealdi amaierarekin eta beharrezkoa da proiektuen karpeta prestatuta izatea, eta horretarako Begoña Tolosak aipatu dizkigu egingo diren azterketa guztiak 2018 urtean ikuspegia etorkizun urrunago batean jarriz. Auzoak ere aipatu behar dira, bai hiri inguruko auzoak, baita ere landa auzoak. Askotan erdiguneak gehiegi lotzen gaitu, ez ditugu auzoak ahaztu nahi gure aurrekontuan, eta hor ditugu Amarotz, San Esteban, Zuloaga auzoa, Olarrain, San Blas eta landa auzoetan bizilagunekin adostu eta burutuko ditugun proiektuak Aldaba, Urkizun eta Bedaion. Aipatu baita ere Tolosako ekinbide etxeak antolatutako abesbatzaleiaketak 50. urte hurrena beteko duela, garai zailetan hasi eta gaur egun duten ospea lortzen iritsi dira, eta ezohiko laguntza ere izango du bere ekitaldia aberatsagoa izateko. Eta bestetik 2018 urtean baita ere Amalur jardunaldiei bultzada bat eman nahi dugu. Miserikordia zaharreko bainuak berreskuratu dira 2017 urtean eta erabilgarri izango dira 2018ean. Euskararen erabileraren sustapenean aktibazio proiektua sustatuko dugu Galtzaundirekin eta eskualdeko udalerekin batera. Udal barrura begira 6. erabilera plana burutu beharko dugu eta aurrera pausoak eman baita ere Tolosa Hankok Galtzaundiren bitartez merkataritza garatzen duen euskara planean. Emakumei zuzendutako eremua sortzeko partaidetza prozesu bat egingo da 2018 urtean baita ere, eta hori urrats inportante izango da. Eta baita ere, ekipamendu soziokulturalaren ikerketak argia ikusiko du eta ziur nago horrek ere bidea emango digula beste hainbat erabaki hartu ahal izateko. Partaidetza eta administrazioaren modernizazioa garatuko ditugu baita ere gehiago, batetik gertuago egoteko herritarren nahi eta premietatik, eta bestetik gardentasuna indartu nahian espedienteen tramitazioa digitalizatzen hasiko gara herritarrek eskuragarriago izateko zerbitzuak. Herriak dituen beharretara pentsatu eta egokitutako aurrekontuak direla uste dugu, lana izango da, beraz gaur onartu eta urtarriletik aurrea lanera. Bueno, orain, orduan ordena jarraituz, igual esan didazu ez, multzoka hasiko ginatekela emendakina bozkatzen, ez? Eta gero jarraituko genuke baitere aurrekontu orokorrarekin, diktamenarekin.
Bueno, orduan, lehenengo emendakinen multzoaren bozketa, hain zuzen ere, irizpide orokorrei dagozkien emendakinak. Aldeko botuak? Aurkako botuak? Ez da onartu, lehenengo multzoa. Bigarrengo multzoa, konpromisoi buruzko emendakinak. Aldeko botuak? Ezezko botuak? Ez da onartua izan. Hirugarrengo emendakin multzoa, hain zuzen ere, inbertsioi buruzko emendakinak. Aldeko botuak? Aurkako botuak? Ez da onartua izan. Azkeneko emendakinen multzoa, bestelako gastoi buruzko emendakinen multzoa, aldeko botuak? Ezezko botuak? Ez da onartua izan. Orain, bozkatuko genuke Tolosako udaleko 2018ko aurrekontu orokorra eta berari dagokion dokumentazioa. Aldeko botuak? Aurkako botuak? 2018ko aurrekontu orokorra gehiengoz onartua izan da. Hurrengo puntua, bosgarrena, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2017ko urriaren batetik 31-ra. 2000 eta zenbakiak dira, 2017ko 1941 batetik 2156 arte. Jaso dituzue. Gero beste alde batetikan, beste puntu bat berri emateko, 6. puntua, Iurramendi egoitzaren 3/2017 kreditu aldaketaren jakinarazpena. 2227/2017 alkatetza dekretua zemanda. Eta azkeneko puntua, 7. galderak eta erantzunak. Bueno, hemendikan urtero legez data hauetan eta aurtengoan urtarriaren 13an prest gaude Bilbon egingo dan manifestazioa edo manifestazioak bat egiten degula adirazi nahiko nuke eta jendeari animatu bertaratzea herritarrei, baina nik uste eta dei berezi bat egin nahiko genieke gure artean hitzekin eta gero hemen gauden 17 lagunei. Abenduaren 9an Parisen burutu zen manifestazioaren argazkia eta imagina oso indartsu izan zen. Hor, giza eskubideen alde agertu zen oso ikuspegi politiko anitz desberdina erakusten zuten jendeak bat egin zuen, giza eskubideen alde, kasu honetan preso errefuxiatu eta errefuxiatuen eskubideen alde, eta iruditzen zaigu oso politika izango litzakela urtarriaren 13an Bilbon burutuko den manifestazio hortan Parisen abenduaren 9an egon zen argazki indartsu hoi, anitzoi isladatzea eta agertzea. Herritar askok bat egiten dute, herritargoaren jende anitzek eta bozka desberdinetako jende pila bat egiten, baina esan gure txuritzen zait, aipatzea, hemen gauden guztiok ordezkario garen neurrin, politia litzakela gu hemen gaudenok ere bertara agertzea, beraz nola ez herritarrei deia, gogoratu urtarriaren 13ko zita, baino bereziki hemen borobil erdi honen bueltan gauden guztioi ere egineko nizueke animatu eta giza eskubideen alde prest gaude adirazi eta bertaratzea. Hoxe, eskerrik asko. Bueno, hace un mes y medio así, cogí 3 revistas de la Biblioteca Municipal, Caimán, no conoceréis porque es solo de cine,
y se me pasaron los días y bueno, la llevé, pero al día siguiente recibí una carta del ayuntamiento requiriéndome a que las entregasen, y cuando fui a la biblioteca me dijeron: tienes de penalización hasta el 19 de enero. Bien, no creo que las revistas aquellas las fuera a leer nadie, pero bien, yo no actué como debe actuar y penalizado. Sin embargo, veo que en este ayuntamiento no se lleva todo igual, porque la clínica que tenemos ahí arriba sigue sin licencia de actividad ni permiso de apertura desde que se creó. Y nadie de este ayuntamiento ha querido saber nada de ese tema, porque lo sabe el Partido Socialista, el PNV y Bildu. Y nadie ha querido saber nada ni ha querido meter mano. Pero lo que es más curioso, Topa tampoco ha querido saber nada, se ha hecho el muerto. Entonces ya me dijeron a mí que había mucho poder y gran caballeros don dinero. Pero claro, que todo el ayuntamiento de Tolosa se pliegue a los intereses del capitalista de la clínica, eso ya me duele y me decepciona, claro, porque todos vosotros estáis elegidos para gestionar los intereses del pueblo de Tolosa, no el capitalista aquel que no es ni de Tolosa. He denunciado en todos los puntos que es posible denunciar. En el ayuntamiento, en Osalán, Inspección de Trabajo, Departamento de Salud, Departamento de Sanidad, Departamento de Industria, Departamento de Medio Ambiente, Colegio Oficial de Arquitectos y los sindicatos. Y algunos departamentos se han entrado. Concretamente hace año y medio el de Energía me escribía que el tema de la electricidad no sé qué, negativa, estaba solucionado. Después de año y medio de presentar yo la denuncia, la Inspección de Trabajo también me dijo, no me quiso decir sobre qué puntos había pecado. O sea, aquí hay un tupido velo. Ninguna prensa me ha querido publicar, ninguna. Ni los de Tolosa, ni los de fuera. Ni el Diario Vasco, ni El País, ni la SER. Nadie. El único Atari que me publicó 2 cartas. Lo demás, nadie. Mandé a 25 alcaldes de Tolosaldea diciéndole que la clínica donde obligan a ir a sus ciudadanos, porque esa es otra, nos obligan a todos a ir, estaba en esas condiciones. No me dijeron, ni hemos recibido nada, el silencio total. Es curioso el silencio que hay total en este asunto. Y yo pensaba que, hombre, Bildu, pues joder, que estuve con 3 de Bildu pensaba yo que es el que más me ha decepcionado, lógicamente, por la semejanza o la afinidad ideológica. Pues. Entonces, claro, la verdad es que una cosa por otra, al final tuve que ir a denunciar a la Fiscalía. La Fiscalía mandó a la Archaña, no se lo creería, y la Archaña le pasó un informe diciendo que efectivamente esa clínica de arriba estaba abierta sin licencia de actividad ni permiso de apertura. Entonces la Fiscalía me ha prometido que va a estar encima del asunto, pero sin mucha pasión, porque ha pasado año y medio, la clínica esta se le dio, después de 6 meses de presentar el proyecto de obras, se le dio 1 año para ejecutarlas, y al año 1 mes estuve en el departamento de obras y no ha dicho nada la clínica, pero lo que es peor, así como la responsable de biblioteca sabía lo que tenía que hacer cuando yo no entregaba 3 revistas, el responsable, Ángel, no sabía qué tenía que hacer. Le digo, oye, pues tenía que estar hecho el día 9, pues te tendrán que... No, nos tienen que comunicar. Y si no te comunican, o sea, no sabía. Funciona muy bien el departamento de biblioteca, pero muy mal el urbanismo, porque no sabía qué tenía que hacer. Digo, joder, pues algo tendrás que hacer si no te han cumplido el año que has dado. Y entonces, así como Joaquín les dio el permiso de obras, empezaron... El permiso de obras, y estando de alcalde, se acordará perfectamente, Ibai, recurrieron 3 vecinos porque no habían pagado la plusvalía, es decir, el consistorio del PNV les permitía hacer la obra sin pagar la plusvalía, o sea, es decir, aquí es quitar al que no tiene para dar al que tiene, y les iba a permitir hacer las obras sin pagar la plusvalía. Automáticamente, con ese recurso que se puso, se paró la plusvalía. Pero el tema es curioso, que en este pueblo nadie diga ni Pamplona cuando se nos obliga a ir a una clínica que no tiene las medidas de seguridad. Yo, como no soy jurista, no lo sé, pero aquí nuestra secretaria, que no conocía y le saludó efusivamente, nos podrá decir cuando una alcaldesa no hace lo que debe de hacer en cumplimiento de la ley, qué figura penal o administrativa tiene eso. Alguna tiene que tener, prevaricación, no lo sé. Pero si es esa, aquí se está prevaricando. No se está haciendo cumplir una ley y encima estáis permitiendo que se nos mande obligatoriamente a la clínica. Y sabéis
aparte de haber dado una licencia de obras para, entre otras cosas, reformar esos quirófanos que son de pena, y no es que lo diga yo, lo dicen los médicos que trabajan ahí, unos quirófanos de pena, con ese proyecto de obras han sacado otra vez el contrato de 23 millones, pero ya las obras parece que otra vez han entrado en vía muerta, no se hacen ni unas ni las otras. Y entonces estamos con una clínica que se le hizo una carretera junto con la Diputación, se le perdonaron 4 millones de euros entre Hacienda y la Seguridad Social, y ya qué más se le puede hacer. No quiero ser grosero, sé que más, pero no quiero ser grosero. Pero vamos, ya nada más se le puede hacer. Y entonces solamente falta que a los señores de la clínica se mande un guardia y les ponga una sombrilla en verano para que no se les dé el sol, ¿no? Y cojan un asto. Entonces yo lo que quería saber, mi pregunta es esa, ¿cuándo se va a tomar en serio este tema? ¿Cuánto la alcaldía va a tomar lo que tiene que tomar? Y a mí me parece que si no tiene licencia de actividad ni permiso de apertura, esa clínica tenía que estar cerrada. Tenía que estar cerrada. Pero la propia ley de medio ambiente dice que si una empresa tiene falta grave o muy grave en el cumplimiento de esa ley, no podrá contratar con la administración. Claro, esa no tiene falta grave ni muy grave, es que no cumple nada, no tiene la licencia de apertura. Y entonces creo que el hecho de que estén dándoles todos los años 23 millones de pesetas, eso tiene que entrar en algún ilícito penal, estar financiando una clínica que no tiene licencia, que tenía que estar cerrada, vamos. Creo que si la secretaria no me contradice, pienso que tenía que estar cerrada. Es más, como aquí parece que la delincuencia o el que anda con las cosas oscuras le atrae a la gente como las moscas, hace mes o mes y medio estuvieron 2 del PP también en la clínica. Este estrechito del PP que es poeta y tal. Ese y el otro estuvieron ahí, ofreciendo ayuda también, o sea, en vez de deciros, oye, esto a ver si... ofreciendo ayuda, o sea, que todos a los pies de la clínica. ¡Viva! Feliz año a todos. Gracias. Bueno, Jesús Meri, me alegro que funcione bien la biblioteca. La biblioteca sí, ojalá funcione al departamento de obras, es más peligroso. Bien, bueno, y yo lo único que te puedo responder al comentario que has hecho es que se aprobó un calendario para ejecutar las obras para poder legalizar la licencia de actividad, que esas obras se han atrasado para poderlas hacer cuando menos afección tiene a los pacientes, y eso es lo que te puedo decir. Nada más, Sí, pero eso si quieres ya te lo comentaremos si quieres en una reunión. Ahora no vamos con el expediente ni el documento delante, la documentación delante. No, balones. Bueno, besterik Jesús Mari bukatu da. Bai. No hay no. Sí, pero Jesús Mari, si te hemos escuchado y te hemos entendido, ya está, y esa es la contestación. No tenemos nada más que decir. Haremos una reunión, si quieres, con el expediente delante, miramos las fechas concretas. Ahora no te las puedes decir porque no las sé de memoria, ¿no? Este Zerbait. Es una cosa que no es verdad. No, es verdad. No, yo no tengo costumbre de mentir. La verdad no está diciendo. No, lo estoy diciendo la verdad. Vale, beste norbaitek zerbait esateko asmoa badu, eta bestela, nik ja urtea agurtzeko, bai eskerrak eman nahi diet urte osoan gurekin egon diran udan langile guztiei, baita Tolosako elkarte guztiei urte osoan egin duten lanagatik, bereziki bolondres modura aritu diren herritar guztiei, herria egiten laguntzen diguzuelako, bereziki eta eguberriak badirelako solidaritateko egunak izaera soziala duten elkartea aipatu nahiko nituzke. Gogorarazi urte zaharra amaitzeko abenduaren 31ean elkartasun krosa izango dela Tolosan eta animatu parte hartzea. Eta urte berriari ongi etorri emateko, gure mendiren bateko gailurrera igotzea komendatzen dizuet Tolosako herritar asko koitura duten ari jarraituz. Mila esker den hori.